Ongi etorri Sorginetxera. Gazte horiek esan didatenez, lurra zulatu zuten burdina bilatzeko eta egun baten bestelako zehose topatu omen zuten. Gaude Euskal Herriko Meatzari Museoan. Barkatu, zuk badakizu dragoi bolak zer diren? Eta zuk badakizu sekretu bat zer den? Horrek esan nahi du, hemen badagoela zerbait misteriutsua. Oso arriskutsua da. Bera, Aizea Uribelarrea da museoko zuzendaria. Eta esan digu, museoko sekretua kontatuko dizkigula gure misioan laguntzeko. Bihotzez, eskerrik asko Aizea. Hemen ikusten ditugu meatzarien bagonetak. Hauek ez dira dragoi bolak, baizik eta kainoi bolak, baina tira, ari gara hurbiltzen. Kableadora honetan, Bizkaiko zubiko kableak eraiki zituzten. Guk zatitxo bat izkutatuta daukagu. Izkutatuta? Hurbiltzen ari gara, badakit. Meategietatik ateratzen zen minerala, balde hoietan transportatzen zuten. Eraikitzen zituzten egurrezko estruktura hoiek eta gero minerala zintzilik eramaten zuten kostalderaino. Badakizu zer den hau? Barrena bat. Aintzinetik barrena hauekin zuloak egiten ziren lurrean. Eskuz. 1920 urtetik aurrera horrelako mailuak erabili zituzten, baina tradizioz eskuz egiten ziren zuloak. Hortxe dago Las Arenas edo Areta eta hortxe Portugalete, baina oso esanguratsua den zerbait falta zaigu, Bizkaiko zubia. Hauxe da benetako burdin mineral hoberena. Hemen daukagu mineral munduan langile bezala zebilen mutiko bat. Mutiko meatzaria. Hasieran behitu nolako segurtasuna zeukaten, txapela buruan. Esaten da, sartzen zutela barruan vegetazioa edo landareak eta horrela amortigozioa aseguratzeko. Eta azken urteetan ja horrelako plastikozko kaskuak erabili zituzten. Kontatu didatenez, eta hemen ikusten da, herria, duela 50 urte inguru, hauxe esan, eta orduan zulatzen hasi ziren. Mendia zulatu zuten, are gehiago jarraitu zuten, zulatzen, ondorago, mendiaren bihotzeraino. Hor ikusten da, nola zulatzen den lurra. Eraztunen Jauna liburuan edo filman, nanoek zulatu zutenean mendian, balrog bat agertu zen, antzinako deabru erraldoi bat, ze topatu ote zuten, uskiziko zuloan. Kaja fuerte honetan dirua gordetzen zen, eta diruaz aparte, ez ote da zerbait gehiago egongo? Kutxa honetan sekretua gordetzen dira orduan. Lurra zulatu zutenean, behar bada topatu zutena hemen izkutatu zuten. Saiatuko gara begiratzen zer dagoen barruan. Gutuna zala, ikusten duzu. Tope, sekretua. Ea ze jartzen duen. Lurraren baitan. Entzun duzu? Zer da hori? Tipo batzuk. Pistolakin. Beka buena letxe. Guazen hemendik. Hemen garbi dago garai batean meatzariek oso buru txikia zutela edo nerea oso handia dela, baina ikusten gaituzue, hemen dago Aizea Uribelarrea, Euskal Herriko Meatze Museoko arduradunetako bat, eta oso ondo esplikatu diguna, bertako misterioak zein diren. Ongi etorri museora, museoa hau beti irekita egoten da jende guztiarentzat, eta guretzat ohore bat izan da horrelako proiektu batetan parte hartzea. Eskerrik asko.